Zientzia puntu-puntuan. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Ongi etorri entzule. 27. atal honetan nekazaritza alorrean bioteknologiak egin dituen aurrerapen batzuk ezagutu behar ditugu. Nola hobetu laboreen produktibitatea lurra, ura eta ibaiak kutsatu gabe? Nola bizi berritu hainbeste nekarazi ditugun lurrak? Nola egin aurre klima aldaketak gure nekazal eremuei sortzen dien estresari? Hortan denetan ikertzen du gure gaurko gonbidatuak, Edurne Baroja doktoreak. Edurne Baroja Fernandez zesikeko zientzialaria da, Agrobioteknologia Institutuan. Biologian doktorea, esperientzia handia du landare fisiologian, agronomian eta biokimikan. 75 artikulu baino gehiago argitaratu ditu, zientzia aldizkarietan, eta 13 patente asmatu ditu. Gaur egun, mikrobio jatorrizko bioestimulatzaileak erabiltzen ditu laboren errendimendua hobetzeko eta aldi berean agrokimikoen erabilera murrizteko. Egiten duguna da erabiltzea produktu naturalak, onddoak, landarean botatzen dugu eta landareak erantzuten du. Orduan, erantzun hori da asteko aguroago edo ekoizpen gehiago izatea. Orduan, posiblea da. Eta nola da, landare metabolismoa aldatzen baduzu, landarea erabiliko du hobe lurrian badauen ongarriak. Orduan ezin du, ez da beharrezkoa bota gehiago, baizik lurrean dagoena erabiltzeko erreztasunak emanez. Orduan, produktu naturalak dira. Bai. Eta egiten duzuna da lurrari bota produktu horiek. Bai. Ikusi genuen onddo horiek volatil metabolitoak ematen dute hasten duenean. Orduan, metabolito horiek lurrian botatzen dugu eta honen atzian landare hasten da hobe eta elikagai honenak eta baita ekoizpen handia lortzeko posibilitatea da. Metabolito horiek ez dira kantitate handiak botatzen elikagaia edo alimentu bezala edo vitamina bezala ez. Horregatik dira bioestimulanteak. Egiten dutena da landarea aktibatu, bizkortu. Eta bizkortu ondoren, landareak xurgatuko du behar duena lurretik edo atmosferatik. Bioestimulatzaileak badira merkatuan, baina bizidunak denak. Agrobiologia Institutuan onddoen metabolitoak besterik ez dituzte erabili. Metabolito lurrunkorrak. Hortxe berrikuntza. Eta gu ez dugu erabiltzen mikroorganismoa, bakarrik bere metabolitoak. Orduan, zu lurrera botatzen baduzu mikroorganismoak arazoak izan alda. Diversitatea, lurreko diversitatea aldatuko. Eta batzuta mikroorganismo horiek ez dira hasten. Lurrea ona ez bada beharentzat ez dira hasiko. Baina gure kasuan metabolitoak botatzen digun. Orduan, gure kasuan garrantzitsuak dira volatilak. Kontua da beste zerbaiten bila zebiltzala egin zutela aurkikuntza hau. Ikasle bat almidoiarekin ikertzen ari zela, hain zuzen ere. Serendipia kasu argia. Serendipia kasu bat zen. Almidoiakin lan egin genuen, eta gure ikasle batek almidoia neurtzen zegoen, eta aurkeztu zen, da landare batzuk almidoi asko zeukan. Gure galdera zen nola, zergatik, zer egin dugun gaizki. Ez zen ezer gaizki. Hori da, landaren ondoan bazegoen onddo bat. Eta onddo hori, sustantzia volatile horiek eman zuten. Bota zuten airea, landarea sensatu, eta horreatik bere metabolismoa aldatu zen eta almidoi asko sortu zuen. Eta baita hasi ziren gehiago. Orduan, momentu horretik aurrera hasi ginen bioestimulante horiekin. Piperrekin hasi ziren lanean. 10 urte zaritu dira frogetan eta emaitza oso onak lortu dituzte. Gero tomatearekin saiatu dira
eta orain garia dute eskuartean. Hasi ginen piperrarekin eta gero baita tomatearekin. Piperrakin esperimentuak egin genuen ura murrizten edo banditza normaletan. Eta tomatearekin ura murrizten eta fosforo fertilizantea murreztatzen. Eta emaitzak onak dira. Produktu hau edo teknologia hau patentatuta dau. Orduan ja badau enpresa bat hasi dala komerzializatzen edo probatzen. Jakin min handia dutenentzat, adimen erneko jendearentzat, zientzia ... Eta ikerketa horrek erakutsi die landareak ez direla bakarrik bizitzen, isolaturik. Sarean bizi dira, elkarlanean, mikroorganismo ezberdinekin batera. Onddoak, bakteriak, virusak, holobionteak sortuz. Holobionteak, bai. Espezie ezberdinak sarean, ekosistema txikiak. Lurrian badago nutriente denok, baina landarea behar du mikroorganismoak, diversitatea hori lortzeko. Azken urtean konturatu gara landareak ez dira bakarri bizitzen. Holobionte, hori esan nahi du da landare beste landareekin eta mikrobioak eta insektuekin eta ordun ezin dugu landare bakarri begiratu edo mikroorganismo bakarri begiratu. Haiek lan egiten dute elkarrekin. Orduan bai, lur bakoitza badauka bere propietateak, horregatik badauka bere landare propioak eta bere mikroorganismo propioak. Horregatiken desberdinak izango dira bioestimulante hauek segun ze lurretan eman behar dituzun, egokitu egin behar dira edo nola da? Kasu honetan ez, gu botatzen dugu bioestimulantea da oso generiko esango dit. Orduan edozein landareekin ondo joango da, eta edozein mikroorganismoarekin. Zen egiten duena da ekosistema txiki horretan dagoena bizkortu. Bizkortu, hori. Urtetan ez da horra egin. Agroindustrian ahaztu intzaien landaria ez dela landaria bakarrik, baizik eta holobionte hori beharrezkoa dela. Bai. Gauzak aldatzen ari dira, baina poliki. Ja badakizu enpresak, orain bioestimulanteekin hasi dira fertilizanteak saltzen duen enpresak. Orduan ja, haiek badakite gauzak mugitzen ari dira beharrezkoa dalako. Dosi txikiak eragina handia. Alde batetik, berotegietan egindako frogek erakutsi dute bioestimulatzaileek landaren hazkundea eta defensa sistemak indartzen dituztela. Eta horrek produktibitate hobea ekar ditzake. Baina ez bakarrik, badirudi ongarri kimiko gutxiago erabili behar direla. Eta hori oso garrantzitsua da baita, merkatuan ateratzeko produktuak lehen, orduan negutegian normalian, bioestimulanteak posibilitatea emango da haunditzeko ekoizpena. Hasi lehen eta bukatu berandu. Baina gu uste dugu importantea izango dana, ekoizpena mantendu, baina murrizku ongarriak botatzea edo agrokimikoak. Horregatik orain garrantzitsuena da murriztea produktu kimiko horiek. Urratze bat gehiago eman dute berriki. Asmoa dute frogatzea posible dela laboreen gaixotasunak eta izurriak ekidin hein handi batean. Asmoa orain da landareak osasuntsuak egitea, plagak eta enfermedadeak murrizteko. Esperimentu txiki daukagu, hasi ginen fanzen urtian, orduan bakarri maitzak txiki batzuk daukagu, baina bai. Nematodo dorado da lurreko animal txiki bat, sustraia jaten du, orduan ekoizpena murriztu. Eta gero baita, egiten ari gara, botritis zinerea da, ostoan agertzen da onddo bat, eta baita fotosintesis murrizte da, orduan ekoizpenat baita. Produktua ez da animalen edo mikrobiaren kontra. Ez egiten du landarea indartsua.
Landarea indartsuagoa izanez, erresistentzia handia dauka plaga hori edo. Menuan mota guztietako jakintzak, egiazko jakiteak, puntu-puntuan beti ere. Eltze tartean sartuko gara orain, ja naturan hain mesedegarri diren ontxoak prestatzeko gai garen. Gure lurrak nekatuta daudela zain daiteke pozoinduta, estresean. Bai. Eta horreatik egin behar dugu beste teknika bilatu edo zeozer egin behar dugu hau aldatzeko. Hola jarraitzen bada, ez dakize pasatuko da. Arazoak handiak izango dugu. Oso nekautak dauen eta basamortuan bihurtzeko bidean. Gureak ere bai. Baita. Ze behar dute atxeden hartu, vitaminak hartu? Gure lurrak alde batetik deskantzau. Pakian utzi behar dugu, bera bakarrik. Poliki joango da rekuperatzen, biodibertsitatea hasiko da, eta horrekin ja nahiko izango da poliki rekuperatzeko. Baina nekazariek hori ez duten nahi, eta agroindustriak ez dare. Errendimendua nahi dioteaz, atera lurrari. Ja, baina horreatik lagundu behar digu bioestimulantekin. Bioestimulatzaileak, zer dira? Bai. Bioestimulantea da produktu naturalak edo mikroorganismoak landareari laguntzen hazten hobe eta indartsuak izaten. Naturalak? Bai, naturalak dira. Ez dute inolako ondorio txarrik? Ez. Hauts magikoak? Dosi txikietan botatzen badira, orduan ez dira ongarriak bezala, kantitate handiakin erabili behar dala, kantitate txikietan orduan bai. Pelikuletan bezala? Bai. Eta ipuinetan? Bai. Bioestimulatzaileak, bioongarriak, biokontrolatzaileak, hori alda etorkizuneko hirukotea? Bai, hori izan behar da. Ez da 100% erabiltzeko gauza bakarra, ekoizpena mantendu behar dugu. Eta horrekin bakarrik landareak ondo egongo dira, lurriak oso ondo egongo dira, baina ekoizpenak ez dakigu nola egongo dira. Orduan, kombinazioa egin behar da. Murriztu behar dugu ongarri kimikoak edo fitosaneoreak eta haunditu bioestimulanteak. Baina hor ekilibrioa bilatu behar dugun, zein da onena momentu bakoitza eta landare bakoitza. Dena bio behar du izan? Bai. A ber, ongarri kimikoak bukatuko dira. Ez dira renovatzen diren produktuak, bukatuko dira. Orduan momentu baten ez dugu fosforo ongarriak egiteko, ez dugu nitrogenoa ongarriak egiteko, orduan ongarri naturalak edo ekologikoak edo sustengarriak beti, bai, erabiliko. Orduan soluzioak edo biosoluzioak? Biosoluzioak. Bai. Beti bio aurretik? Bai, bio aurretik, bai. Dudari gabe? Bai. Bestela berutz joango gara. Edurne Baroja, esker milanitz gurean izateagatik. Zuri. Agur. Honeraino, 27. atala. Nekazaritzan beharrezkoak diren biosoluzioak, biokonponbideak jorratu ditugu. Hurrengoan gai interesgarri gehiago. Zientzia puntu-puntuan. Izan untxa. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz. Laguntzaileak Nafarroko Gobernua eta Zientziarako eta Teknologiarako Espainiako Fundazioa. Zientziaren eta Berrikuntzaren Ministerioa.